Barcato. Barcato. Erraz aurkitu aldezute. Bai, itxe hau hain ezaguna da. Bai, izta. Tasia etzen ba horritxo iten geldituko. Ez, joateko esan diogu. Gero bueltatzia ba ikusiko deu. Munduan jende ona ere badagota. Azken finean aingeru guardako ere badugu, ez aldala. Bai, oain arte beti azaldu izan zaigu norbait kotxe duna. Behorrek ere izango du ez da? Bai, kotxea badu, baina gasolinik ez. Naiz ere inori mesederik egin ezi. Ara, lastima. Bai. Gu berriz, etxeko pastata guzti, etorri gehonea. Oh. Oain arte, haino ondo portatu zea gurekin. Bien, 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 bueno, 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 ba. Ba, pasa. Pasa? Pasa. Begiratu bat ematera noa, gaur oso lanpeturi dabil, bere alanator, eh? Gure ati lasa ibilia, ez daukagu inungo presarik, eta hemen berriz oso ondo gobe. Bitartean, eseri. Eseri? Ai, eseri. Agur, Maria Gracias, betiak nosuk emeniko zesantra usteak, enda bengatu zesantra portakos. Santa Maria... Moketa jarrita daukate, noski. Agur, Maria Gracias, betiak nosuk emeniko zesantra. Hau egurra baino asko zobea da, Santa Maria jainkoaren amortu zesantra. Ai, gu hau jartzera iritsiko tegea. Aurreko lani baraukagu etxian. Gainan dirua, ez du asunetarako gorde behar izaten da. Oain ere, erromara joan behar badeu, azer kastuak izango ditu. Bi lagun behintza joan beharko deu. Ai, ni izango baniz bigarrena. Agur, Maria Gracias, betiak gona zekin bedenko zuzera sondra guztien artean da bedenko zuzera zableko frutako zuzera. Aita santaren bedenka zei joa, zeko suerte izango banu. Santa Maria jainko den amago zuzera alde horrein jugure dira zeko urtan amen. Gero hiltzeko bedenko. Agur, Maria Gracias, betiak gona zekin bedenko zuzera sondra guztien artean da bedenko zuzera zableko frutako. Hori baino gehiago ez dago, ba eskatzeri bizitza honi. Ba, bere ilustruizimaren eskuetan da gure torkizuna. Agur, Maria Gracias, betiak gona zekin bedenko zuzera sondra guztien artean da bedenko zuzera zableko frutako zuz. Barkatu, baina oraindik ez dut gotzein jaunarekin hitz egiterik izan. Lantxo bat egiten ari data, baina hori dukatu bezain daizter hartuko zaituztela iruditzen. Ara, guk ez daukagu beste zerreinik, eh? Eta egon behar bada? Egon goke? Guk ez diegu denbora asko galdu araziko. Ben, karta preparatuta ekarriko zenduten behintzen. Bai, bi horrek eskatutako guztia dakarkio. Oso. Tira, atea itxatxo. Ara, hemen Doña Pilar de Cisneros da Medicisek egindako testamentuaren fotokopia. Berak guri utzitako etxe eta terreno guztien eskriturak. Eskriturak, bien, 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 bien. Hemen berriz komunidadiantzat idatzi zituen normak eta mandamentuak. Irakurritatzu, merezin? Hemen gure fundadorak sendatu dituen 30 gaixoren zertifikatu medikoak. Oso ondo, zertifikatu medikoak. Eta azkenik, aita santuaren zako karta. Gure gotzai jaunak izenpetzeko. Karta. Barkatu. Ez dira jolik, ez dira jolik. Bien, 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 bien. Beno, beno, beno. Bai, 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 bai. Bueno, ba, konforme. Dena ondo dago. Zerbait hartuko ez zue? Ez da pentsatu ere. Eskerrik asko, baina ez daukagu iturarik. Ardo goxo pixka bat ere ez. Ba, ez letu uste Doña Pilarrekon hartuko lukenik.
Oaina zeruti begira ukiko daugea. Honezkeo, makina bakontu izango zion jainkori. Osea, oso simpatika omentzen. Ala diote, ezagutu zutenak. Ez alda, ala! Bai, Santa Teresita del Niño Jesusekin, antza hondi jau mentzuen. Baina, bere horrez hartzen baldin badugu, onartuko du? Oire ala da, bai. Bai, esan dut, bai. Bien, bien. Tira, atxaitzatzu pastak. Oain ez da egokilagu gordatziata. Bai, baina ez altzien ba kotxean ematen gaitunaren txat. Bai, alazian, baina oain itxura da ateatzia. Gaina momentu batetik bestea, gotzai jauna salduko eta ikusi, zara nola karre ditugun. Itartia jatzen da? Nik koñaka nahiago dut, niri gozoak kalte egiten dit. Hara, lastima, hori jakin izan bageno. Gazta iarrake bagenituen etxia eta gu berriz pastak ekarri. Ba, hostia, joli. Bien, bien. Doña Pilarren hori. Eta gu kaltaretan ikusi dezagun. Bai. Aita santuak ala nahi baldin badu? Geno ba. Proatitzatzu, gure itxean egin dako atia? Bai, madre provintzialak ere esan zuen, gure itxean bezala ezala, baino beste inun jaten. Txea, gauzak gutxi, baina ondo goxatutako alegia. Bai, aita Lukasek ere famatzen zaituzte. Zer muz, David? Antxe, bestia bezala, zartzen. Da, bide batez, ba, genioa pizten. Txea, alperri da, urtiak ez dute barkatzen. Gaxorik ibili dugu, eta ordezkoa etorri zitzaigur, aita Benito. Ai, ura bai apaiza. Eta gaztia, plerima da guzti. Azen olako gizasenia. Zea, oso jakintzua dela, esan nahi du. Ez aldala! Bai, bai, hoxe esan nahi nuen, gertu.